Bermeoko udalak, aberri egunean, apirilaren 21ean igandean ekitaldi instituzionala burutuko du Bermeoko goiko plazan, eguerdiko mabietatik hasita. Bertan adierazpen instituzionala irakurriko da. Bermeoko udalak, bermeotarrei, dei egin die aberri eguneko ekitaldi honetan parte hartzera. Euskaldun guztiak batzea du helburu egun honek Bermeoko udalaren hitzetan, eta Bermeoko udalak Euskaldunen nortasuna zein den adierazteko Euskaldun guztiak batzen dituen ikurrina, herriko balkoi eta leio guztietan jartzera animatu ditu bermeotarrak.